Sarrera moduan, Xabier Amurizak idatzi zuen artikulu baten zatitxo bat irakurriko dizuet, Estrakultura izena zuen eta ETB baten jasan behar izaten dugun euskara traketxari buruzkoa zen, eta honela zioen. Ojo, o sea que ondo, porque nik, lo que pasa que orain, así que zu ere, claro, que inorrez dela, aunque inorrez konturatu, sin ton ni son gastatu, sin pena ni gloria bizi, hemen apor todas goaz, muertos de risa irten ginen, nervioak a flor de piel dauzkat, zu la dama de hierro a la dama de miedo zara. Gure legea da, rei muerto, rei puesto, hemen al pan pan y al vino zurrut, separación de bienes, zuek egiten duzuena da, separación de salones. Euskaraz ondo esan ziteken, baina ez, gaztelania literala behartzen, gidoian pentsatua. Eta hau esan da, bakoitzarentzat prestatu ditut 12 galdera, normalean gaztelaniaz esaten ditugun, diren, asko entzuten diren, 12 espresio, eta eskatuko diet, puntu erantzunean, momentuan, esateko nola esango luketen eurek euskeraz. Oso ariketa zaila, bapatean egiteko, eta beraien burmuin hiper euskaldunak jarriko ditugu proban. 12. Lehenengo batekin eta gero bestearekin, Miren. Zurekin hasiko naiz? Ez. Lehenengo Mireni dozena bat eta gero zuri beste 12. Venga, va. Estoy como una moto nolada endaian. Eskuter baten nabil nerabe garaian. Eta aibala letxe nola esaten da. Andijoa esnea, benga, benga, benga. Ta esan behar bazenu flipoen kolorez. Arrituta naukazu oraintxe kolorez. Estoy super salida, nola esaten duzu. Edo zeinien mango niokela muxu. Euskaratu zaidazu, joder, no me jodas. Ez zaidazu ez dena sartu hain ganoraz. A que te meto una hostia nola da. Emango dizut bata paretak besteara. Eta nola esaten da, oie, no me raies. Aspertu nintzen zure drogata garaiez. No. Nola esan euskaraz, me pones un huevo. Zurekin larrua jo nahi nuke goizero. Nola esaten duzu, a mi me la pela. Ba berdin zait horrela edota bestela. Nola arraio esan, es un perro flauta. Bat diru gutxi eta beretzako dauka. Eres la puta jefa, euskaraz jarrita. Inork ezingo dizu egin gaur kritika. De puta madre egin duzu ariketa. Eskerrik asko isue zure zu meritua da eta. Andoni, a ver, langagoian jarri dizu. No me comas la oreja, no la da zarautzen. Belarririkan ezkan lehen behintzat ala zen.
Sin pena ni gloria, bueno edo sin más. Ez asko ta ez gutxi, hori ez da kapaz. Eta nola esaten duzu manda huevos. Joe esan da nahiko, ez alda apropos. Mira, no vayas de guai, euskaraz esan da. Etzazu itxureikein, bota behar dan ba. Estoy hasta el moño, euskara garbian. Nik tximetaino nago, esan behar nian. Eta le falta un erbor, itzulzazu benga. Horri zerbait faltatzen zaio esaten da. Me tienes en el bote, euskara zaidazu. Zure besotarako presnago ni aizu. Me sakas de kizio itzuli ezazu. Erneatuta guztiz oraintxe naukazu. Nola adierazi etxo polbo nago. Porru egindanago, porruta gehiago. Nola esango zenuke, tiene un polbazo. Esan ez begiratu eingo nuke gozo. Egaña puto amo, ekarri euskarara. Egaña puto amon sinonimoa da. Listo, amaitu duzu ta te has salido. Olako torturarik ez jarri berriro.